Kaixo ikusentzule guztioi kaixo eta gertatu gaurko datuetatik tiraka saioaren atal berri honekin gure inguruko errealitatea apurtxo bat hobeto ezagutzeko. Horixe da behintzat gure asmoa. Eta gaurko honetan poltsikoei begira, norbere poltsikoari begira jarriko gara errenta pertsonalaz hitz egingo dizuegulako. Gaurko saioa gainera saretzenen, hau da EITBek eta Tokikon barruko Toki Hedabidek elkarlanean egiten dugun ekimenaren barruan eskainitako saioa izango da. 20.497 horixe da bataz beste debagoieneko errenta pertsonala, baina hori asko da, gutxi da, gora egin du, behera zer esan nahi du. Horiek izango dira, gaurko saioan argituko ditugun galderak, baina lehenengo galderak geuk egin duguna Oñatiko kaleetan. Gustora zau zure egoera ekonomikoen nago baukotzu kexei? Bueno, momentu honetan ondioen abilanian, orduan, printzipioz nahi xau egoera ekonomiko hobe bat. Ez pozik nau, neurazuek bizen lanien dauz, eta ondo bizina. Gustoa nau. Beno, momentu honetan lan atsegina daukaz, gainera nire ikasketak ondoren, ni ere telebistako kameralaria naiz, orain ETB nau, goienan ibilitakoa, eta oso gustora. Esan dugu gaurko honetan errenta pertsonala izango dela, sakon aztertuko dugun gaia eta horretarako gure gaurko bidelaguna, gure gaurko aditua, Jon Bernat Zubiri izango da EHUko lan harremanetako fakultateko ekonomia aplikatuko irakaslea. Eta berak azalduko digu zehatz-mehatz zer den gaur hizpide izango duguna. Errenta pertsonala da nazioarte mailan oso kontsolidatu dauen aldagai bat, ekonomian neurtzeko zenbat errenta, ekonomiak barne produktu gordinatik, zenbat ailegatzen da etxeetara, zenbat ailegatzen da pertsonetara, aldagai individual bezala, gero egin alda familiarra, errenta familiarra, errentak bai soldatak, bai etekinak, bai interesak ailegatzen dizenan, bai transferentziak, estatutik edo sektore politik edo transferentziak, batuketa guztia etxeetara ailegatzen dizen errentak, ken zergak edo pagatzen dizenak edo etxeetatik irtetzen dizenak. Problema dako bataz besteko bada, orduan zuk 10.000 irabazten baduzu eta nik 0, bataz besteko errenta pertsonala gure zuetan irarteko da 5.000. Orduan bataz besteak ekonomian beti dekoi arazori, B klaseko edo herri xumearen egoera ez duela erakusten, zeberez goi klasiek edo aberatsek asko handitzen dute aldagai hori. Orduan, bada erabilgarria joera ikusteko ekonomia batean zenbat ailegatzen da etxeetara bataz besten, baina baditu bere mugak baita ere gizarte konplexuen egoera aztertzeko. Az gaitezen bada kontuak argitzen. 19.500 euro da Euskal Herriko errenta pertsonala kopuru hori 2024koa hartzen badugu, 2024ko errenta pertsonala hartzen badugu ordukoa delako daturik berriena. Izan ere azken urteotan gora egin du. Zenbat? 2016tik 2024ra 140. Hasiera baten igoera handia dirudi horrek, baina benetan halaxe alda. Hor beti dago trampa estatistiko moduko bat, hori diz bilakera nominalak. Hau da, euro konstanteetan neurtuta, euro korronteetan neurtuta barkatu. Eta berez, urtean urte bilakaera dekoguna errenta pertsonaletan, beste aldagai ekonomikoetan, bereziki soldatetan, gero alderatu behar da prezioen bilakaera edo bizitzaren kostuaren aldagai ezinbestekoarekin. Eta hor zer ikusten dugu, aldi batean prezioen gorakada nabarmena egon zen, batez be, Ukrainiako gerra eta garai hartan egon ziren prezio askundea, baita energia kostuak gora direla eta gero, azken urteetan bebai, badagoela bi alde non prezioak nabarmen gora egiten ari dena. Bada, ezinbesteko likagaiak eta oinarrizko ondasunetan eta batez be etxe bizitza kostuetan. Bai etxea alokatzeko, bai etxea erosteko prezioak berriro burbuila berri batera doazela. Orduan, errenta pertsonalaren hazkundea balio gabetuta geratzen da prezioen hazkundeekin parekatzen da nenean. Eta batez be, lehen esan bezala, goi klase batzuentzako bizitza egoera nabarmen hobetzen da, baina badago soldata basuko eta errenta txikiak dituzten hainbat eta hainbat familietarako non errenta pertsonala prezioekin alderatuta behera egin du eta bizi baldintzak okertzen ari dira nabarmen azken hamarkadan. Hego Euskal Herriko datuak 2024koak ditugu, lurralde, eskualde eta herri mailakoak aldiz, daturik berrinak 2023koak dira eta horietan murgilduko gara segidan.
Lurralde historikoi dagokienez, Gipuzkoa da errenta pertsonal altuena duena, hau da, 19.600 euro pasatxo. Bizkaiko errenta pertsonal aldiz, 18.728 da, Arabakoa 17.806 eurokoa eta Nafarroakoa 16.423koa. Nafarroa da beraz errenta pertsonal baxuena duen lurraldea, baina Nafarroakoa da baitere 2016tik 2023 bitartean gehien hasi zen errenta pertsonala. Zenbat, 133 hain zuzen ere, gutxien Arabakoa hasi zen 126, Bizkaikoa 132 eta Gipuzkoakoa 130. Errenta pertsonal altuena duen lurraldea Gipuzkoa da, baina errenta pertsonal altuena duen eskualde aldiz Bizkaian dago, Plentzia Mungia delako. Eta eskualdeen sailkapenean gurea Debagoiena bigarren kokatzen da Hego Euskal Herri mailan. Donostialdea hirugarrena da eta Gorbeialdea laugarrena. Lau eskualde horiek izan ziren 2023an 20.000 euroko errenta pertsonala baino altoagoa izan zutenak, baina Debagoienean eta gainerako eskualdeetan horretarako arrazoiak ezberdinak izan ziren. Debagoienaren kasuak kenduta, non osaketa industriala eta lanpostu onak heltzeko edo mantentzeko joera dagoen, beste hiruretan errenta pertsonal altua izatea bada ziurazki aberats batzuen edo errenta pertsonal altuko batzuen erresidentzia efektu baten ondorioz. Kasu honetan, Plentzian oso argi ikusten den gauza bat eta Gorbeialdean baita ere. Donostialdean, dekozu errenteria bat eta dekozu Donostia bat, baina Donostian bebai nik uste dut efektu residentzial hori egon leikela. Donostiako ekonomia, lanpostuak eta enpresak ez doaz hain ondo, baina ikusten dugu errenta altuko biztanleria ondik Donostian mantentzeko joera, eta horren ondorioz baita ere sortzen da kontsumo efektu bat, enpresa efektu bat eta errenta pertsonal efektu nabarmena. Gero eta gehiago Europara datorren efektua bada, aberatsek edo goi klasiek ez dute nahi hiriburuetan edo hirigune handietan bizi. Hor konzentratzen da pobrezia, konzentratzen da prekarizazioa eta konzentratzen diz eguneroko eredu ekonomikoaren gainbeheraren ondorio argi eta garbienak, seguridad eskasa aldarrikatzen du beti Bilboko edo Donostiko alkateek esaten problema horiek pobreek problemak sortzen dituztela. Baina berez horren ondorioz, arazo sozial larri horiei erantzun politiko eta ekonomikoak emon beharrean, efektua da aberatsek nahiago dutela hiritik kanpo joan eta horrelako erresidentzia guneak erabili bizitzeko. 1000 biztanletik gora dituzten herrien artean, errenta pertsonal altuena duten 25 herrien artean, 13 bizkaitarrak dira, eta bizkaitarrak dira podiuma osatzen duten 3 herriak ere. Baina 25 horien artean, 3 Debagoieneko herri ere topatuko ditugu. Oñati, lehenengo 21.808 eurorekin 12. postuan dagoelako. Donostiaren eta Ormaiztegiren atzean, Gipuzkoako errenta pertsonal altuena da Oñatikoa. Antzola aldiz 15. da Hego Euskal Herri osoan eta Bergara 21. Horregatik, 1000 biztanletik gorako herrien errenta pertsonalean nabarmentzagatik joan gara gaur Oñatiko kaleetara. Eta dagoeneko dakizkigunak jakinda, harritu dira oñatiarrak. Esango zenuke Oñati herri aberatsa dala? Orokorrian ez dakit sentsazioatik oseatik, baina esango neke Oñati, bai, aberats xamarra dala. Aberatza zedan kontutan hartuta, baina bai, esango neke orokorrian errenti altu xamar dala. Bai, daukoz denda asko, gero bai dauko futbol de zelaiak, eta hemen espaten en kuenta, eta bai, orokorren uste behetz. Nik uste dut, garai baten beti hori izan da, oinaren inguruan izan dana, baina nik uste dut danetik dauela, gero eta desberdintasun gehiago be egon badauz. Beno, bai, enpresa asko daude, Ulma, Fagor, uste dut, 4.000 langile baino gehiago daudela bakarrik enpresa horietan, eta hainbeste enpresa kolaboratzen dute, eta bai, uste dut, baietz. Erkidegoan 1000 biztanle baino gehiago daukien herrixetatik, 11. izango zen errenta pertsonalai dagokizonez Oñati, gero Gipuzkoan 3. eta Debagoieneko aberatzena, ez? Harritzen zaitxu datu horrek? Ez ontsa zautzuten moguan nik uste esperon neben, ez dakit igual industria asko dakulako edo zeatik, baina bai,
ikusten da herrimun bat eta dirua dauela, Euskal Herri guztian bezala, más o menos. Eta zergatik uste duzu dela hori? Ez dakit zatik izena da. Bai, nik espero neuen pixkat txarrauak izatia. Bai. Agian ingurukoak okertu dutela ere gu okertu dugun egin berdinean orduan agian izan. Ez dut sekula horretan ez jarri, horretan sakonien pentsatzen, baina lehenengo zean bai harritu ginatzu bai. Da hori zergatxik uste duzu dela, datu horien zergatxixa? Baliteke inguruko egoera oinatikuena baino okerragoa dalako. Egia da, oinati ez dala pasolekua, orduan egoera gogorrak, zaurgarriak ero, aukera gehiago dauz beste herrietan egotia oinatin baino, beste herriak irisgarri, aksesiblea dialako ez da. Harritu esan dizudan bezala, Arrasate eta Bergara uste dut ere nahiko herri aberatsak direla. Kooperatibak, Fagor Arrasate eta hainbat enpresa diru asko mugitzen dute eta denentzat dago lana. Bailaran jarriko dugu fokua orain, eta garrantzitsua da lehen egindako oharra, hau da, aurreko sailkapenean, 1000 biztanletik gorako herriak sartzen zirela izan ere, Debagoienean badugu, 1000 biztanle baino gutxiago duen herririk, eta zuzen ere, herri hori da, errenta pertsonal altuena duena, Leintz Gatzaga. Leintz Gatzaga da, esan bezala, Debagoieneko 9 herrien artean errenta pertsonal altuena duena, 22.210 eurorekin ondoren Oñati, Antzuola eta Bergara datoz. 3 dira 20.000 eurokoa baino errenta pertsonal baxuagoa duten herriak, Arrasate, Elgeta eta Eskoriatza. Debagoieneko bataz besteko aldiz, 20.497 da. 2016tik 2023ra egondako hazkundearen sailkapenean baina gauzak aldatu egiten dira. Herriko errenta pertsonala gehien hazten ikusi zuen herria Bergara izan zen, epe horretan 29 baino gehiagoko igoerarekin. 29 horretatik gertu topatuko ditugu baitere, Elgetako, Antzulako eta Leintz Gatzagako hazkundeak. Aretxabaletakoak, Aramaiokoak eta berriz ere Eskoriatzakoak dira, aldiz, hazkunde txikienak, 20 baino gutxiagokoak. Bailarako errenta pertsonala, 23,3 igo zen 2016tik 2023ra bitartean. Herritarrei baina duten errentak nahkorako ematen die. Uste oso zuk gaur egun daukozun errenta o maniatzozun dirua nahikoa dela gaur eguneko bizi moduai aurre egiteko? Denez aduzuten ez duten lan hilen, ez da nahikoa, baina, segun ze soldata minimo batekin, prezioak gora doia zela hori jakina da. Beti langile klasiak beti eskatu biako leke gehitxu hau, hasi que, esango dut da igual apurtxo bat gehitxu eskatu albada beto. Ondo heltzen zaz hilabete bukaerara? Nire kasuan bai. Sobran, pagun kapritxo edo lan, bastante ondo. Nik uste dut, dakotenakin moldatzen naiz. Agian, danakin ezin jota aurreain, baina jakinin behar dabe bai aukeraketak egiten, ez da. Uste dut, agian ezin naiz fan, ez dakit nun batera biajatzera, ez dakit emate kotxiak, alabak, ikasi, dana, ezin ja, baina, ez nik eta ez baten bat agian bai, baina. Ni printzipioz oso gustora nago, esan dizudan bezala, eta dena igo da, garestia daude alimentuak, garestia dago dana, gasolina, gaude goera baten, dirua behar duzula bizitzeko. Errenta pertsonal altua izatea askotan ongizatearekin edo garapen ekonomikoarekin lotzen dugu, baina Jon Bernat Zubirik ez du irakurketa bera egiten. Eta etorkizunera begira gainera, ez da oso itxaropentsua. Errenta pertsonalak ez dozku emoten udalerri, eskualde, herrialde edo nazio oso baten garapen ekonomikoaren adierazle bat. Berez, horretarako behar direz, enpresak, nazioarte begira lehiakorrak, enpresak, soldata onak pagatzeko gai direnak, enpresak, etekinak ondo banatzeko eta horren ondorioz inbertsio berriak eta produktibitatea eta teknologian hobetzeko gai diren lurraldeak izan da. Nire uste apalean, Euskal Herriak errentetatik
eta betez Euskal Herriko aberatsek edo Euskal Herriko goi klasek errentetatik, lehen aurreko ziklo bateko errentetatik ondino bizidan klasea da. Euskal burgesiak beherakada nabarmenean dago nazioarte mailara begira lehiakortasunaren ikuspegitik, Euskal industria, esportazioak eta aldagai nazioarte guztietan baliaztatu aldan gauza bada, baina ondino aktibo pilaketaren ondorioz, errentak, eta kasu honetan errenta pertsonala edo bizi baldintza onak izateko, gero eta gitxiagoentzako eskubide edo privilegio bat dela esan dezakegu. Errenta pertsonala, kasu honetan, bere banaketa soziala, lanpostu onak sortzeko gaitasuna eta bizitza aurrera atarateko ikuspegi batetik esan da, nik uste dut Euskal Herria beherakada ekonomikoan dauela eta hori arazo sozial larriak sortzen dituela gauza evidente bat dela uste dut. Eta oinatiarrek nola ikusten dute etorkizuna? Kezkatuta? Zure etorkizun ekonomikoak eta zure ondorengoenak kezkatzen dotzun. Hombre, bai, batez be, hori ikusi dulako gerra batek, adibidez, gasolinian prezioa zela igozkun hilabete batzutan ziar, urte batzutan ez dakiz ema denboran ziar izan dan, baina, hombre, bai da gauza preokupa joztena, eta prezioek ikusi jase joera dauen gorutza fatiana, soldatak ez badaue berdin gora egiten, bai da zerbait preokupa baldoztena, bai. Apur bat bai, sobre todo jubilazioan eta hori dana, ze gazteak probisto ez daukin bier, baina eta niraitak lan asko indau eta badoko zozer gero nik erabiltzeko edo, eta lan aleku ustetan dauz, egu da honetan lanian ibilina, así que uste prekupauta, baina lasai bai. Neri igualez, lana dako, fijoa dako, lan horretan jarretxuko jubilau arte, jubilazioak ez dakitako iguegoten alda ez, baina hori ondio, jauko da, baina baik eskatzen dozte nire ingurukoena bada. Eta ez bakarrik nire alabeena, baizik eta egoera zaurgarrian dauden pertsonek ez zaila ikusten dut horri buelta mutia. Printzipioz ez. Landu dut oposaketak, atera dut euskarazko titulua, eta bakarrik ez eteren lana egiteko, baizik eta beste lanpostuetarako ere balio dute gauza horiek. Dirua izatearen inguruan hitz egin dizuegu, orain arte baina segidan txamponaren beste aldeari erreparatuko diogu, eta horretarako pobrezia edo gizarte azterketa jasateko arriskuaren tasa aztertuko dugu. Euskal Autonomia Erkidegoan 15%koa daia, tasa hori Nafarroan aldiz 18%koa. Bi kopuruak Espainiar Estatuko bataz bestekoaren azpitik daude, baita Europako bataz bestekoaren azpitik ere. 26%koa eta 21%koak dira hurren ez hurren, bi horietako tasak. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko tasa Espainiakoaren eta Europakoaren azpitik egotearen arrazoien inguruan ere, galdetu diogu Jon Bernat Zubiriri. 1989an diru-sarrerak bermatzeko errenta sistema, RGIa, Euskal Herrian ezarri zanean, erabaki politiko oso egokia izan zen eta izan pobreei errentak bermatzeko. Baizik eta langile industrialak eta kaleratzeen ondorioz oso haserretuta egondan langile klase bat lasaitzeko edo beraien errentak bermatzeko sistema bat. Horren ondorioz, diru-sarrerak bermatzeko errenta pobrezi datuak hobetzen ditu Euskal Herrian eta oso politika egokia da, bereziki polemikoa dana eskuinetik zalantzan sartzen danean kontrolak behar direla edo aprobetxamendua dela, baina hori datu guztietan eta ikerketa guztietan oso efektu gutxikoa dela, askoz aberatz gehiago daude iruzurra egiten zerga altuetan, pobreek iruzurra txikiak egiten diru-sarrerak bermatzeko errentatan diote ikerketek. Baina ez gara berriro ere kontentatu behar Espainiakin alderatzearekin, baizik eta Europara begira, eta baita pentsatzea pobrezia altua dala ondino baita ere Euskal Herrian, bereziki hainbat eremu urbanoetan, bereziki Bilbo aldean pobrezia gorazko joera larria dauen heinean, eta gero baita ere pentsatzea Euskal Herrian berez pobreziatik irtetzeko eta bizibaldintzak onak izateko faktore nagusia dira soldatak. Soldata onak eta lanpostu onak egotea. Eta diru-sarrerak bermatzeko errenta bai, baina adibidez gutxieneko soldata ez dugu Euskal Herrian propio bat. Espainian adibidez,
asko gora egin du gutxieneko soldata, ez? Baina Euskal Herrian Espainiatik finkatutako gutxieneko soldatak Euskal langileen 3% baino gitxiago kobratzen dute. Badira, beharra dutenei laguntzen dieten elkarteak eta askotan horiek izaten dira, toki bateko egoera ekonomikoaren termometro fidagarrenetako bat. Debagoienean ere, hainbat ditugu eta horietako bitan izan da Goiatz Arana, Bergaran, Elikagaien Bankuan eta Arrasateko Karitasen. Jose Mari Beitia, Gipuzkoako Elikagai Bankuko Bergarako egoitzako arduraduna, kaixo? Kaixo, arratsaldean. Izenak berak dioen moduan hemen elikagaiak batzen dituzue, ez guztiak ordea, zeintzuk? 3 elikagai mota martzen ditu. Alde batetik, elikagai lehorrak, oesgalkorrak, ero beste aldetik, egunin batzen ditunak. Horre dia, guztan duzu azken minutua, dia produktu freskoak, eta azkenik banatzen ditugu beste produktu batzuk datozenak, Espainia mailatik, nekazari industriatik, eta bilatzen dituenak Euskal Gobernuak. Euskal Gobernuak hori don emoten zu doaintzan repartitzeko. Elikagai Bankuak 2 egoitza ditu Gipuzkoan, Bergaran eta Oiartzunen, zer emu hartzen du horietako bakoitzak, nola banatzen duzue lurraldea bitan? Gipuzkoa lurralde historikoa bastante kuriosoa da, baina guk daukagu, Debagoiena, Debabarrena, Urola, Erdia eta Goia, eta Goierri guztia. Eta gutxikora suposatzen da horrek elikagain 30%. 70%, enkanbio, dago Oiartzundik. Bitan egiten duzue, era berean bilketa handia, ez da, nolabait esatearren, deialdi egiten dizue herritarrei eta horien berri izaten dugu, baina urtean zehar egunerokoan jasoketa nola egiten duzue? Urtean zehar jasotzen dituna dira, egunero jasotzen dituna dira produktu freskoak. Eta produktu horrek gure furgonetak, 8 furgonetak Gipuzko mailan pasatzen dira. Komertzio desberdinetatik eta denda desberdinetatik Gipuzkoa guztian, eta jasotzen ditugu produktuek, o bien alde batetiko penbotzien kadukatzen dienak, o bestelako golpiotadarenak, eta horrek ekartzen dira egunero, bai Oiartzuna eta bai Bergara, eta Bergarako eta Oiartzuneko voluntarioak eitzen da selekzio bat. Esan duzu, saltokietatik ekartzen dituzuela, baina bestelako produktuak ere jasotzen dituzu. Hemen adibidez ikusten ditugu, ez da, sagarrak, kalabazak, eta horiek baserritarrek ekarri dituzte adibidez. Hori da, guri hemengo baserritarrak, ez hemengo toki askotoko baserritarrak etortzen dira, beno nik hau daukat, eta doaintzan emotian nahi dut. Jaso, antolatu eta banatu. 3. eta azken pauso horretarako, Jose Mari, nola antolatzen zarete, nola egiten duzue jasotako produktuak hartzaileengana iristeko? Segun zenbat persona eskatzen dut zuen janaria, segun zen udalarrietatik, orduen, zartzen dugu ordenadori eta automatikamente emoten duzko. Entidare honetako bituzu hainbeste kilo garbantzu, hainbeste kilo lenteja, hainbeste kilo pasta. Orduen automatikamente prestatzen dugu hori, eta gero, etortzen da. Gehizeme udalerritako ayuntamentuko langileak, kamioiakin iruten dabe, o bestela beste entidade batzuk, kolaboratzaile bezala. Dia, Caritas, Nagusilan, eta horrek abizte. Guk ez dugu enboten direktamente ikusta irueten. Go preparatzen dugu janarizia, etortzen dia bila, tiruatzen dabe, eurek ero banatzen dabe, jende behartzuei. Hoiek hilean behin, galkorrak ez direnak eta gainontzekoak? Gainontzekoak, esan dugu azken minutua egunero baltzen ditunak. Horrek emoten dira egunero. Gaur etorretxeba, gaur urtatzen dago. Eta zer dakigu, azken hartzai horiei buruz, zuek etzarete zuzenean eurekin hartu emanetan egoten, baina badakigu zein den euren profila, zein den euren errealitatea? Guk profilik ez dago, baina bai izango zu gauza bat. Oinala pandemia ostien adibidez, jende noa izen zen marrokixeak eta etorkinak ixerak. Gaur egunien bertako jendia da asko. Enoi esatea erdixa, baina eguneko 25 eta marra bai. Bertakoa, lehen ez da hori gertatzen. Zergatik, euskaduna bakizunalako garan, bizkate esango te da ben, ez da. Orduen hori ja usto gainetu da bela jentiak, eta azken ikusi da izun ere seme alabak janaria birotea eta frigorifika utzi dago. Eta hortako etortzen dira eta emote jakue. Joan zan urtien emote zotzagon, 16.000 personari, hilero janaria. Eta Gipuzkoan. Gipuzko mailan, bai. Aurtenen kanbio gabiz emoten 15.000, gutxi gora bera.
Datuen arabera, Debagoiena da errenta pertsonal handieneko bigarren eskualdea Gipuzkoan. Hori nabaritzen da, Debagoieneko herrietan behar gutxiago dago beste batzuetan baino? Antzera gabiz, Gipuzko mailak antzera gabiz, ez dago. Eta kontrara, aberatsagoak izatera, nolabait esatearren, eskuzabalagoak ere bagara, gehiago ematen dute Debagoiendarrek deialdi egiten duzuen kasuetan? Gure objektibo bezala, urtien da, Gipuzkoar bakoitzak kilo bat emoten da. Osea, gure objektibo izango litzake, 780.000 pertsona gara Gipuzkoan, hainbeste kilo batzea. Ez gara heltzen, baina oso urtuta gelditzea. Eskerrik asko, Jose Mari. Jon Loyola, Arrasateko Karitaseko voluntarioa, kaixo. Kaixo, oiat. Guk uste genuen, hemen Karitasen, beharra duten pertsonei elikagaiak eta arropa banatzen zenizkietela zuzenean, baina ez da horrela. Zein da gaur egun Arrasateko Karitasen funtzionamendua, ze funtzio betetzen du? Bueno, pixkat luze xamar da, baina era motzean esaten dedan, ez? Guk egiten deguna batez ere da, datorren jendeari, kasu egin, ez? Normalean datorrenari, lehenengo egiten deguna da entzun, garrantzitsua da entzutea. Batez ere, oraingo beraien egoera, bizipena beraiek azaltzeko, eta aldi berean zein den jabetzeko. Eta behar bada bigarrenik ere bai, onera datozela, zein den beraien beharra, zein den beraien eskaera, hortaz hobeto jabetzeko eta alde hortatik laguntzeko. Hori esan da, onera etortzen diren pertsonak, normalean gehiengoan dira beraien herrialdetatik onuntza etorri diren pertsonak, beraien momentu hau batez ere hasierakoa da, prozesuaren hasierakoa, beraien egoera administratiboa regularizatzeko prozesu horren hasierakoa, oso hasierakoa gehienetan. Orduan egiten duguna da esan dedana entzun. Entzun hortan zer ikusten dugu, zertaz jabetzen gera. Lehenengo eta behin, eta hori denodakigu, ziurrenik behar dutela gauza materialak asetzea, ez? Gauza materialak edonok bizitzeko behar dugun hori, ez? Hori izan daiteke oinarri-oinarrian jatea, hori izan daiteke oinarri-oinarrian jaztea, baita ere etxe bizitza, hau gai berezia da, eta aldi berean ezinbestekoa. Baina gero baita ere entzuten diegu, eta hor beste behar batzuk ere agertzen dira. Batzutan ez jakintasuna, ez? Iritsi gera, eta orain, zer? Beste batzuetan, ez jakintasunarekin batera, horrelako entzute bat, edo horrelako orientazio bat. Baita ere dazkagu baliabideren bat edo beste, Elizbarrutiko Karitasen harira, batzutan gauza dokumentu edo gauza juridikoetarako badakagu horrelako laguntzaile asesore juridiko bat, behar bada horrez bideratu, inoiz gertatu izan da, egoera psikologiko arazoren bat, hor ere Elizbarrutie badu COF deitzen dena, Centro de Orientación Familiar, eta hor ere egitituzte horrelako lanak, bide laguntzak, terapeutikoak. Eta nortzuk dira, datozen horiek, nolakoa da beharra duen horren profila? Batez ere zeintzuk dira guk ikusten ditugunak, dira Latinoamerikarrak eta baita ere arabiarrak, batez ere. Bai batean eta bai bestean dagoen aniztasunarekin. Eta batez ere ikusi hemen gehiago, harrerara etortzen diren hortan, gehiago ikusi emakumeak ikusten ditugu. Naiz eta gizonezkoak ere desente izan. Eta adintartea? Adintartea batez ere 54 urtetik berako jendea da etortzen dena. Baina zuek pertsona ororentzat dituzu ateak zabalik eta bertako jendea ere badago beharrean eta gerturatzen da, ala kosta egiten zaigu. Bertako jendea badago beharrean, bai, dudarik gabe. Onera gerturatu bertakoak egiten dira, baina neurri txikiago batean. Suposatzen dugu, batetikan kosta egiten dela laguntza eskatzera joatea, hori dudarik gabe, hori suposatzen den hori gertatzen zaigula. Eta bigarrena,
Behar bada udaletxean gizarte laguntzaile bitartez, beraien eskubidea izaki, behar bada hortikan bideratuko dutela o jasoko dutela behar duten laguntza. Hau ere, eguneko unean ez dakit eta suposizio bat izango da eta behar bada udaletxean galdetzea egokiago, hontaz zehaztasun gehiago izateko. Esker mila zuri ere, Jon. 2024an Caritasek Debagoienean 776 familia hartatu zituen 1625 pertsona guztira. 10-tik 6 emakumezkoak eta 4 gizonezkoak eta 183 54 urtetik berakoak. Zuzeneko diru laguntzetara bideratutako diru kopurua 122.000 euro izan dira. Horietxek dira Debagoienean ikusten ez diren datuak. Kaso gurean, errenta pertsonala beste toki batzuetan baino altoagoa izango da, baina ikusi berri dugun moduan, egoera guztiontzat ez da berdina. Hortxe, gaurko saio honetan gogoetarako uzten dizuegun gaietako bat. Gu laizter itzuliko gara, bien bitartean, ondo segi.